Arrastion, urriaren 24a, astelena, eta hau izango da garai baterako azken bideoa, ez badau sorpresa handirik. Eta ez dugu moten, euri oso eguraldi zikue dau, egoaizi handiz egunotan, eta ez dugu moten aldatuko danik. Eta, bueno, ondi bakar batzuk agertzen izan. Ez dugu moten, ez da boletu zadanik, baina izen, bada, bai boletu zada, ikusten da, guztize zeharrak alatute dauela, beroagatik, eta atzo be bat ikusi gendun. Baina, hemen, itxigainon, ikusten da, horbe beste bat, baina ez da betzen, oran geratuko da, beraz, hau izango da, eskuetan dekotena, hartuko dugun azkeneko boletuza, beste barrio berik ez bado bentzat, eta ikusiko dugu orain aurtengo uzta zerako izan da, baina eskasa, ez berez txarra izan dalako, laburre baino, ointxe ikusiko dugu. Bueno, azken hori gehituta, 7 kilo eta 700 gramu hartu dugu zaurten. Bueno, azken hori hasiterako erabiliko dugu, ze hori behiten dugu, egin behiten dugu, eta ikusten da, 2008an 18 kilo erditik gora, eta 21 egun, bueno, gehiago, 3 aste luze. Igez, 3 aste edo, eta urten ostera, aste bi baino ediz izen. Hortik, kopuruek berez ez dau txarto, baina iraupena bai. Bueno, gauzak asko aldatzen badiez, ekin gotzu barriro bideoa egiteri, horren gora parte arte. Ondo izan, mi esker.